aurkezpena egiteak posez, atseginez eta lasaitasunez betetzen nau. Pozik nau, ze hemen gauden 200 ikastetxeak, bakotxak bere errealitatetik Ulibarri programa osoa aberazten dugu. Herririk herri osatzen duten 11 ikastetxeek, euren baldintza soziolinguistikoan oinarrituta, halako esperientziak garatu ahal dituzte, eta hori dagokie beraiei egitea. Behar bada beste inguru batzutan posible estena eureri dagokie. Arratia edo Gorbialde ekimen honen 11 ikastetxeek nekazal eremukoak dira. Bereietatik 9 eskola txiki, lehen hezkuntzako eskola txiki. Eskualdeko instituto bat, txikia ere, beste askogaz konparauta, eta lanbide heziketa bat. Hoiek osatzen dute. Lehendabizi sare trinko bat osatu zuten. Eta talde nortasun horri esker, ikastetxeetako hezkuntza komunitate osoak inplikatu dituzte Ulibarri programan. Guraso elkarte, ikasle, ikasleoi, aitit eta mama, eta euren adibideetan ikusiko dituzue modu batean eta bestean txertatuta. Baina hori gutxi balitz, gero, hezkuntzaz kanpoko 100 eragile jarri dituzte baita ere, Ulibarrien aldeko lanetan, baten bat aiztuko dut, baina nekazal elkarteak, begitu aldizkaria, euskal irratiak, musika taldeak, musika ekoizleak, udaletako kulturerak teknikariak, enpresa pribatuak, partikularrak, hau esatea edo niri esatea errez egiten zait. Eurei hori guzti hori egitea lan handia suposatu izan die. Horretarako euren almen guztiak jarri dituzte beste guztian eskuran, batan esperientzia, besteen biziposa, besteen zuhurtasuna, lan egiteko almena, abilezi bereziak. Bakotxa eta denen lana behar izan dute, denen almenak eta gaitasunak behar izan dituzte alango lanak aurrera ataratzeko. Eta imaginatu aldo zuen lez, talde honetako bidaide izateak atseginez betetzen hau. Eta bukatzeko, zanola zainago, ze aurkezpen hau ondo prestatu dute. Eta nik esan beharreko guztie, baina askoz interesagarriagoa da eurek kontatzeko dutena. Zuek disfrutatzea espero dut. Beste barik baion, hartik euk berbea. Bueno, hainbeste loren ostean ez dakit zer izango da. Bueno, aipamen bat azteko eta protesta bat azkenerako itxiko dut. Aipamen bat, untxe aurkeztu gaituen jasonentzat, hemen ikusiko duzuen gauza asko, beragaitik eta beren gidaritza eta laguntzagatik egin da dauz. Gero kafetxoa propagandagatik, pagekoste, baina, Eta, nahiz eta gaurre, apurtxu eta zerre gauzen beragaz, hemen aurrean jarri gaituelako, baina, gu ez gatoz ez galderakin, ez hausnarketakin, ez alako kontuekin, euki baditugu, baina, adibide praktikoakin gatoz, hobeak edo txarragoak, gure esperientzia kontatzen, eta gero bakotxak jakingo dugu, bere eskolan aplikatzeko modukoa da, edo ez. Ze batzutan, enbeste galdera eta kontuekin, eskolara bueltatzen garenean, nik behintzat daukat sentsazioa eta orain zer deitzen dodana. Horren ostean, lehenengo eta behin, igual izenburua azaltzea, horri ikusten duzu, eta nahiz eta atzo euskera nekazaritzakin lotu egiten dela, nahikoa arro gaude horregaz, eta gainera teknologi berriekin ere lotzen dugu. Horregatik lurra jorratzen hori, aztertu nahiko genuke, han ez dakit erratea aldetik edo metafora moment asko eukitzen dugu, da
hortua jorratzen dan moduan, guk ere euskerarekin ere antzeko gauzea egin gure genke. Batzutan bedar txar guztiek ez da euskentzen, baina, alegintzen gara. Tazteko guk ez dugu ekarri Egiptoko piramiderik, Iñaki Artolak atzo ekarri bazen moduen, guk Gorbeako pagotxo bat ekarri dugu. Hor ikusten duzu, pago nahiko berezia, lore alako garraroak eta badekoz da. Eta hor ikusten duzu, gitzu gara bera, guk azkeneko urteetan egin dugu zen gauza batzuk. Danak ez dauz, baina, Eta hori bai, jak euskal kurrikulunarekin ari garen bai egun hauetan eta bai Jaurlaritzako zeretik eta konturatuko zaretenez eta adibidetan ikusiko tozuenez dana dau euskal kurrikulunez blai. Arbolaren historioa ingo dugu, ez da egun urteko horietakoa, 80ean hasi zen gitxi gora bera, eta hor, Jasonek esan duen bezala, nekazal eremuko eskola txikiek, proiektu bateratu batekin hasi ziren. Gero, urrengo pausoa, 86-87an normakuntza proiektuak izan ziren, eta hor ja, sarea pixka komplikatzen hasten da, eskualdeko ikastetxea sartzen dira, udalak, kultur eragileak, euskara taldeak, aldizkari batzuk, eskualdeko adituak, zozetan arratia ezaguna bada adituetan da, eta politikoekin bebe, hori beste kontu beda. Eta hor deko zuz beste emaitza batzuk. Gero ereiten, horbe beste metafora bat dago ereiten, nekazaritzako metafora. Eta hor, topaketak egin ziren, eta abesti bilduma bat ere badago, abesti tradizionalena, eta esain tradizionalena bai, gero kirolegunak, horrek txikiak. Arrana txilina begitu, horrek aldizkaria dira, instituto, eskola eta zonaldekoa edo eskualdekoa horretan, eta berbategi ebe garai horretan hasi zen, gero azalduko dute berbategiarena igual sakonago. Eta pasatzen dana da, arrotasunez edo eskualdea txiki geratu jakun, eta Europarantz joan ginen, eta hor Sokrates programarekin, sei ikastetxe, programa hori aurrera eraman zuten. Eta 1989an eta 2000ean, Gorbeialdea elkartearekin, eta hau izen garrantzitsua da guretzat, askotan ikusiko duzue, eta gure mezenasa edo izan da, beste ikastetxeak, irakasleak eta udalen artean eta Gorbeialdea berak, azpiegitura eta formazioak eta beste lan batzuk egin ziren. Baina, Europa ere txiki geratu jakun da mundura eta nazioartera joan ginen, eta horre egin ziren CEDArekin proiektu batzuk munduan, eta 2003-2004an nazioarteko jardunaldi batzuk antolatu ziren, dimen, eta horre normakuntza taldeak lan askorekin antolatu gendun, eta horre beste Berritzegun eta Gorbeialde berriro, eta Hezkuntza Sailaren laguntzarekin, eta hor beste herri batzutakoa, eta hemengoko proiektuen berri eukigendun, eta alako hemen egiten dugu zen antzeko jardunaldi batzuk izan ziren, naiz eta sala 50 pertsonako edo zan da, honekin ez dauka zer ikusirik. Ez da berdinean hitz egitea edo hemen hitz egitea. Eta antza bidaiatzeaz nekatuta edo gurera bueltatu ginen berriro, eta 2004-2005ean Euskal Kurrikulunari ekin genion, formakuntza bat egin gendun, teknikariok gehien bat, eta unidade didaktikoa sortzen hasi ginen, daukagun denbora eskasarekin, baina alegindu ginen. Eta egin gendun Euskal Kurrikulunaren arloen azterketa bat, eta bereziki landu gendu zen mito eta ohiturak, eta hor agertzen diren gaietaz unidade didaktiko batzuk egin gendu zen. Eta Euskal Kurrikulunari jarraipena emoteko, azkeneko 2 urteetan ibili gara beste proiektu batekin, gure lurra umeen begitatik proiektuarekin. Eta baina, hau ere, beste kide batzuk azalduko dute geroago eta enoan luzatzen honetan.
bai hurrengo urteari begira, daukagu asmoa, material osagarri bat, eginda dagoenetik aparte, material osagarri bat sortzeko lan oneri jarraipena emoteko. Eta, utxiko diete, bultatuko gara gure zugeiz proiektu honetara, eta hemen agertzen den loretariko bat aztertuko dugu. Eta Seberioko Zubialde eskolakoak azalduko digute beraiek komenioz proiektuan egindakoa.